Euskal Herri osoko hainbat alkate eta zinegotzi elkartu ziren urriaren lauan Uztaritzen, udalbiltzaren batzar orokorrean. Erakundea berrantolatu zenetik, iraganden urte eta erdi honetako lanaren balantzea egin zuten hautetxiek. Eta ikasturte honetarako lanildoaz mintzatu ziren. Lanaren ardatza, oro har, gizarte eta lurralde kohesio handiagoa bilatzea izango da. Batzarrean, halaber, Ipar Euskal Herriko udal hautetxi berriak udalbiltzako kide bihurtzeko ekitaldi ofiziala egin zen. Gaur arte, 108 hautetxi berrik egin dute bat erakundarekin. 19 alkate eta 89 zinegotzi. Lapurdiko 68, Zuberoako 22 eta Nafarroa Beherako 18. Nola nahi ere, atxikitzeko prozesua ez da amaitu. Eta aurrengo asteetan oso litekena da udalbiltzak aurreko legegintzaldian izan zuen kide kopurua 61 bikoiztea 3 lurralde horietan. Aipagarria da udalbiltzak Ipar Euskal Herrian ezagutu duen bultzada. Lapurdin, Baxenafarroan eta Xiberoan herriko hauteskundeak egin ondotik, abian ezarri ginuen prozesua irekita dago oraindik eta kideen kopurua bikoiztu egindak hasik aurreko mandatuari konparatuta. Duela 15 urteko Euskalduna jauregiko batzar hartan iparaldeko 90 hautetxi izan ginen aurreko legegiltzaldian 61 eta orain 100 hautetxi baino gehiago gira. Horrek esan nahi du gaur egun udalbiltza nazionalagoa dela eta iparaldea lortzen ari dela nazio eraikuntzaren zerreginean doakion tokia. Gaur egun erakundean guztira Euskal Herriko 1.761 hautetxi daude, haietako 183 alkateak dira. Eta Donostiako batzarrean berriz, 1.257 hautetxi izan ziren, haietako 154 alkateak. Mertxe Aizpurua lehendakariak ongi etorria egin zien erakunde honetako 108 kide berriei. Zuekin udalbiltza indartsuagoa da eta nazionalagoa ere bai. Buru gehiago dauzkagu pentsatzeko, beso gehiago arraunean egiteko eta hanka edo zango gehiago oinez aurrera egin ahal izateko. Bereizketaldian ikasturte honetako lanildoen ardatz nagusia gizarte eta lurralde kohesioa izango dela azpimarratu zuen. Udalak eta eskualdeak elkarrengana hurbildu nahi ditugu, hobeki ezagutzeko elkar gure herriaren egoera bere osotasunean ulertzeko eta aztertzeko. Eta eginalak biltzeko ere, elkarrekin proiektuak egiteko. Azken finean, partekatzen ditugun erronkei aurre egiteko, Euskal Lurraldeen arteko lankidetzaz eta elkartasunaz baliatu nahi dugu. Eta eginkizun horietako bat, duda izpiri gabe, Euskal Herri osoan Euskararen ofizialtasuna lortzea da. Ez da kontu formal bat edo simboliko bat, ez da gutxioik ere. Gure hizkuntzaren ofizialtasuna ezinbestekoa da, Euskaldun guztien hizkuntz eskubideak bermatzeko eta Euskararen etorkizuna bermatzeko. Ez baita bidezkoa gaur egun, hemen bertan, Uztaritzen, edo Tafallan, edo Trebiñun, eta Euskararen lurraldearen udalen erdian, erdietan, Euskaldunen hizkuntz eskubideak bermatuak ez izatea. Frantsesez edo gaztelaniaz egiten dutenen eskubideak ez bezala. Euskararen afera honi eta beste kontu estrategiko batzuei eraginkortasunez heltzeko, udalbiltzak Euskal Herriko gainerako hautetxiengana hurbildu eta akordioak lortu nahi ditu. Euskal Herriaren, Euskararen eta Euskal Kulturaren alde egiten duten alkate eta zinegotzi guztien batzarra izan nahi dugu. Beraz, indar politiko eta talde independiente guztiekin kontsentsu berrien bila segituko dugu lanean, elkarrekin lan hildo berriak jorratu ahal izateko. Kontsentsuak eta baterako lana beharrezkoak izango dira, nola ez, erabakitzeko eskubidea bermatzeko. Zeren Eskozian, Katalunian, Euskal Herrian, Europako estaturik gabeko nazio guztietan, baliatu behar ditugun ate eta leioak orain irekitzen ari dira.
Katalunian eta Euskal Herrian ongi dakigu Eskozian baino desafio zailagoa dugula. Onartu gabeko bi nazio garelako. Etengabe Frantziaren eta Espainiaren ukazioa eta jarrera antidemokratikoak jasaten ari garelako. Hala ere, aurrera jarraitu behar dugu. Ukazio hoiek gainditzeko. Paristik edo Madrildik datozen legeak ezin direlako erabili herritarren ahotsa itxilarazteko. Beraz, udalbiltzak Eskoziako herritarrak zoriondu nahi ditu, erabakitzeko eskubidearen alde egiten ari diren edo egin duten lanagatik. Eta Kataluniako herritarrei eta erakundeei, gure sostengua eta elkartasuna adierazi nahi diegu, eskubide horretaz baliatzeko eskaeran. Gure aldetik, zazpi lurraldeetako udaletatik lanean jarraituko dugu Euskal Herriak ere olatu hori ardezan. Zirraragarria izango den urte politiko bat hasi da. Lan handia dugu egiteko, denon artean egin beharrekoa, eta biltzar honen goiburuak hor dioenez, mugen gainetik Euskal Herritarrak gara. Zazpiak bat, bukatzera noa, eutxi goiari eta gora udalbiltza.